Mesoiko osoko bilkura ospatzen dugu, 2025ko urriaren 16an, arratsaldeko 7:30, hurrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntu eta puntu bakarlez, 2026ko ekitaldiko ordenantza fiskalen aldaketa onartzea. Hor, labur bilduta, batzordean eta gero batez ere bildu eta EAJ akartuta, pixkate akarlanean estartu gendu zen bakotzan proposamenak, eta hor pixkate egin ginen adostasun batera heltzen, eta oroar, aldaketarik nabarmenenak aipatuko dodaz, hor ibiaren gainean ikusite txosten teknikoek dinotena ez da, batez ere eskualdetik aratago ere joan da, nahiko basua gozala gure eskualdekiko, eta horren arabera proposatu izan zen ibian igoera bate aplikatzea, bertan arauan agertzen diren koefizienteak aldatu, pixkatigo eta egokitu, esan bezala, eskualdera. Eta gero bestetik bai, plusbalietan, txostenetan argita garbi aipatzen zen, eskualdetik eta eskualdea eta Bizkaia kontutan hartuta, eskualdetik 20% basuago geundela, eta Bizkaiarekin alderatute 64% bat, orduan, 20% hori aplikatzea adostu gendun, batez ere, ikusite familie guztiei ez jakela toketan zerga hau ordaintzea, transmisio bat dagoenean bakarrik, eta adostasuna lotu gendun. Gero ibilgailuetan, ikusite eskualdeko errealidadea, nahiko ondo kokatuta gagoz, eta hor, proposatzen zenuten 1% igotzea, ondo ikusi gendun, eta gero, IAen eta zeretan, eraikuntza zergetan, hor izosketa planteatzen zen, batez ere topean geundelako. Eta gero tasei begira, hor planteatzen genuen esalde nabarierekin, bakotzak igoera orokor bat planteatu eban, eta onartu genuen 2,5, bilatu ditugun txostenen arabera, ez gara helduko 2006an 3%, inundik inora edo behintzet proiektzioek ez dute ematen hori, eta 2,5 hori onargarria izan daiteke, batez ere funkaseko txostenek jartzen dutelako 2,3, 2,4 inguru hori. Orduan, horbe lotu genduna adostasuna, eta gero uretan, hainbat bileretan azaldu da, ez da nola astiro joan bertaren, gure azpiegituretan inbertsio berriak egiten, eta gauza bera, gainontzeko herriekin alderatute oso basu gaude, gaur egunean adibide bat ipintearren, Bizkaia hartute, 35 metro kubikoko, bataz besteko hartuta, urtean, Bizkaian 155 euro ordaintzen ari dire, Maia Bita Ermu Gipuzkoako kontsortzioan dagoz, eta horiek 152 ordaintzen dabez, da gurean 82 euro. Eta planteatzen zan 8 batera joatea, finkatu dugu 6 bat, eta datorren urtean beste 6 bat, gero aurrekontuak lantzen ari gara, eta aurrekontutan ikusiko duzue, nolatan ja proposamen batzu dagoz, inbertsioak sartzeko, batez ere aipatu ditugun kontagailu eta abarretan, eta hor argudio potente bat dago 6 hori aplikatzeko. Eta iguera honek, portzentaietan, esan dugu 6 bat, igual 6a pentsatzen dugu asko izan daitekela, baina zenbakitara bagoaz, 82 eurotik pasatuko gineak 88 eurora, 88,6 eta hori urteko, 35 metro kubikoko kontsumoko bataz besteko hartuta. Orduan ez da, berez ez da dirua, hiruilekotan
kobratzen dugu tasa hau, eta hileko oso diru gitxi da. Eta azkenik, zaborretako batzeagatiko tasa, eta hor badakigu legea daukagula aplikatzeko, eta bete egin behar dugula. Hau da, gaur egun herritarrek ordaindu behar dutela zerbitzuaren kostua osotasunean, eta ikusite batez ere garbikerrek aurten jada udalei aplikatu dien, udalei mankomunitatei aplikatu dien tratamentuengatiko kostea 30%-ean batez ere igo dala RSU-an organikoan gitxitxoago, 10% horrezegatik, etxe bizitzei aplikatzen zaie datorren urtera begira, igoera txikixeagoa beste esparru batzua alderatute. Eta guztiz be, 15% bat gutxi gora bera etxe bizitzei, eta horregaz gutxi gora bera helduko ginake, zerbitzuak dukon orotarako kostu horretara. Eta, gero kultura mailan, aldaketa txiki jaso ditugu, udalekutan, adostu genduzan, igoerak eta zer nola aplikatu, eta gero kultura ekitaldietan, komentatu genduna batzordian. Ez dakit horan beste aipamenik edo nik uste oroar, hori dala landu duguna. Eta, posik alde batetik eta eskertzea, partaidetza, elkartrukatze hori, eta adostasun batera baldu izan garela. Listo, ez? Bueno, gube posik gauz, zuk esaduzu, eta gube posik gauz, bai prozesuaz, negoziazioaz, eta alkarraz jartiaz eta adostasun batera altziaz, posik gauz. Orduen, alde horretatik, eskerrak zeu ibe bai. Bestie gure maksimuek, ez da zeuenak be, seguramente. Orduen, uste dugu positibo edala bai herrizen dako. Positibo edala zerbitzu publikoek mantentzeko. Ure aipatu dozu, eta, gure arrotasun bat da gure herrizen, eta zerbitzue holan mantentzie gure badu, lanak egin biko die, eta infrastruktura guztia mantendu biko da bida moduen. Eta horretarako, ordainu bida. Eta, espero dugula beste kasu batzuten negozietako preste egotie, eta, ez gara beti adostasunetara helduko, baina borondatie badau, gauzak aurrera atera daitezela. Hau bat ez